Gabon hemen Samamesetik partidua hastear dagoenean. Gaurkoan Atletikek eta Osasunak jokatuko duten Samamesen jakina denez, eta hauexek dira gaurko amaikakoak. Atletikek amaikako honekin emango dio hasiera partiduari. Biurrun, Urkiaga, De La Fuente, Andrinua, Goikoetxea, Salinas, Roberto, Gallego, Sarabia, Urtubi eta Sarriugarte. Une honetan bertantxe eman zaio hasiera partiduari. Arbitroa Sánchez Moreno dugu. Osasuna taldeak bestalde amaikako honekin eman dio hasiera partiduari. Roberto atean, De Luis, Castañeda, Ibáñez, Mina, Lumbreras, Ripodas, Bustingorri, Orejuela, Robinson eta Goikoetxearekin. Gaurkoan eta nobedade gizan Robinson dugu hemen futbol zelaian. Robinson Britainiarra dugu, 28 urtetako jokalaria eta Osasunak fitxatu berria duena. Gaurkoan oso jende gutxi hurbildu da ona Samamesera partidu hau jarraitzeko. Eta esan beharra dugu gaurkoan Zabaltzak, hau da, Osasuna taldeko entrenatzaileak 3 aurrelari atera dituela. Horrela aurrean jokatuko duten jokalariak hauexek dira. Orejuela, Robinson eta Goikoetxea. Behar bada Robinson pizka bat atzeratuta hasiko da partiduan zehar, eta beste biak punta. Atletikek ez du aldaketa askorik egin aurreko igandetik, Atotxan jokatu dago partidutik. Orduan Luis Fernando jokatu zuen eta Atletikek bi horrilerekin jokatu zuen partidu hasieran. Oraingo honetan Luis Fernando ez dago futbol zelaian jokatzen oraindik behintzat. Hasierako amaikakoan ez dugu Luis Fernando eta bai Roberto. Arbitroa berria dugu lehen maila honetan. Eta bitartean falta pitatu du Atletiken kontra. Partiduko lehen minutua bete denean. Falta atera eta baloia ez da kanpora joan. Futbol zelaia gaurkoan nahiko gaizki dago eta beraz baloiak ez du normalean egiten dituen boteak egiten edo ematen. Biurrunentzat beraz sakea. Biurrunek jarriko du baloi hori jokoan. Atletikek esan bezala 3 aurrelari. Roberto Martínez, Sarabia eta Sarriugarte. Eta Osasunak beste 3. Atletik erasoan oraingo honetan Roberto nagusitu da, Urtubirentzat, Urtubik aurrerantz, bere aurrean Castañeda dago eta partiduko lehen kornerra Atletiken alde, 3. minutuan. Urtubik aterako du korner hori. Azkar atera du De La Fuente eta De La Fuenteren jaurtik eta zuzenean kanpora. Gaurkoan Osasuna taldeak ez du oizko atezaina, hau da, ez dago bikuina. Roberto baizik. Roberto jokatu izan du Osasunarekin beste partidu batzutan eta gaurkoan Zabaltzak bera jarri du bikuinaren ordez. Patxi Salinas ez da heldu eta baloia Andrinuarentzat. Andrinu eta Robinson. Baloiarekin Urkiagak jarraitzen du eta hor erraz nagusitu da Ibáñez. Azkar atera du Atletikek berriz ere alboko sakera. Urkiaga eta falta, Atletiken aldeko falta.
Sarriugarteri egindako falta. Gallego que aterako du falta. Falta atera eta gola! Atletiken lehenengo gola. Sarriugartek laugarren minutuan lortu du Atletiken lehenengo gola. Falta atera. Gallegoak atera du falta eta Sarriugartek baloia sareetaraino bidali du. Robertoren sareetaraino bidali du. Ordu golegilea. Beraz bat eta Bapez Atletiken alde partiduko laugarren minutuan. Eta hor dugu Jorge Zerrato eta ez dakit hortik nola ikusi den golaren jokaldia. Jorge? Egia esan da, bai, hementxe gaude, hemen grada barruan zeren lehen euri desente egin du eta guk estalkia bilatu behar izan dugu. Jokaldia ikusten zen, olako zerbait gertatu zitekeela, zeren mele moduko zerbait gertatu da area txikian horren barruan, eta azkenez Sarriugarteren jaurtiketa zuzenean barruraino joan da. Beraz, Roberto gaurkoan bikoinaren ordez dugun atezainak ezin izan du ezer egin, eta baloia barrura esan behar da 5. minutuan izan dela, eta hori kontutan hartzekoa dela, zeren, bueno, hain zuzen, Osasuna taldearen entrenatzailea esaten zuen berak bildur zela Atletiken izaten duen irteera normalean hasierako minutuetan San Mamesen oso arriskugarriak izaten dira kanpoko taldearentzat eta halaxe gertatu da gaurkoan Osasunaren kontra. Gogoratu behar dugu ze emaitza izan diren hemen San Mamesen Osasunaren kontrako partiduetan eta honela igaz 2-0 irabazi zuen Atletikek. Orain bi urte 5-0 partidu hori Euskal Telebistak zuzenean eskaini zuen. Orain direla 3 urte 1-0, aurrekoen 4-0 eta 81-82ko denboraldian 5-1 irabazi zuen Atletikek eta Osasunak bere azken puntua hemen San Mamesen 80 eta 81 arteko denboraldian lortu zuen. Bana berdindu zuten partidua eta puntu bat eraman zuten Iruñarantz. Dena den gaurkoan Atletikek bere lehen gol hori oso azkar lortu du. Partidu hasi berria zegoenean eta beraz Osasuna taldeak orain aurrexeago jokatu beharko du. Dena den Osasuna taldeak gaurko honetan esan bezala 3 aurrelarikin jarri da. Hasieratik eta beraz nahiko talde polita du gaurkoan beste golen bat egiteko, behintzat futbola ikusteko. Sarriugarte baloiarekin eta eskuan eman dio Castañedari. Eta gaurkoan arbitroak lehenengo txartel horia, beraz 8. minutuan Castañedari atera dio eskuarekin geratzegatik baloi hori. Atletik erazoan berriz ere. 8. minutuen gaude. Falta Txetxu Gallegok aterako du. Ordoa. Patxi Salinosen jaurtiketa eta jokoz kanpo zegoen Roberto. Hori da marrazainak adirazi duena eta arbitroak pitatu duena. Beraz, txanda oraingo honetan Osasuna taldearentzat. Osasuna taldea 17. dugu, sailkapen nagusian, 15 puntu eta 5 negatibokin, eta Atletik berriz 4. doa, 24 puntu eta 2 positibokin. Falta oraingo honetan Sarabiari egin diotena, Lumbrezek egin dio falta, eta beraz baloia Atletikentzat. 1-0 partiduko 4. minutuan Sarriugarteren golari esker.
Eta baloia zuzenean kanpora Belusek ez dio eman, eta beraz Robertok atera beharko du. Roberto jarri beharko du baloia jokoan. Luze. Baloia ez da atera. Eta De La Fuenterentzat. De La Fuente eta Goikoetxea. Eta falta. Andoni Goikoetxeak falta egin dio Osasuna taldeko Goikoetxeari. Gaurko honetan bi Roberto eta Goikoetxea eta beste Goikoetxea bi ditugu futbol zelaian. Roberto bat Osasuna, beste bat Atletiken eta Goikoetxeekin berdin gertatzen da. Corner adierazi du oraingo honetan arbitroak, arrazoinak beste gauza bat arrazoinak ateko sakea zela adierazi duen bitartean, eta azkenik kornerra aterako da Osasuna taldearen aldeko lehenengo kornerra. Kornerra atera eta Andoni Goikoetxeak buruz eman dio. Osasuna berriz ere erasoan, eta azkenik Gallegok Biurrunentzat. Amaseigarren minutua bete denean. Eta falta Atletiken kontra oraingo honetan. Futbol zelaia oso lokasturik dago, eta beraz ez da gaurkoan erraza pase sakonak, pase luzeak egitea. Euria barra eta Atletikentzat baloia. Urkiagak luze egi. Roberto gehiagi atera da, behatetik, Sarabia baloiarekin, eta Sarabiaren jaurtik eta kanpora. 17. minutuan. Oso ondo ikusi du Sarabiak non zegoen atezaina, oso ondo jaurti du, baina kanpora bidali du baloi hori. Roberto atezainak behar bada hor zuen zergatik atera behar, baina azkenik atera egin da bere areatik eta arrisku handien jarri du bere atea. Goikoetxea Ibañez entzat, Ibañez eta Goikoetxea, Andoni Goikoetxea, Atletikeko kapitaina. Goikoetxeak jaurti eta baloia mantxo Biurrunen eskuetaraino. Biurrunek luze. Gallego eta Gallegok luze egin. Azkenik Kastañedak kanpora bidali du baloi hori. Urkiaga. Castañeda, Ripodas, baloia Osasuna taldearentzat, eta azkenik Robinsoni joan egin zaio baloi hori. Urkiagak aterako du beraz. Luze aurrerantzen Gallegoren bila. Ripodas, Patxi Salinas eta Robinson. Patxi Salinasek aurrerantz, Castañeda, Sarabia eta Bustingor, eta azkenik joan egin zaio baloia Manolo Sarabiari, jendearen txalo tartean, txalo eta txistu tartean. Falta Osasunaren alde, hor dugu Bustingorri, falta ateratzeko prest. Falta atera, eta azkenik urrundu dute arriskua Atletikeko jokalari, dena den
Ez, baloia kanpora joan da. Osasuna taldeko goikotxeak ezin izan du baloi horretara heldu. De la Fuente. Urtubi eta goikotxea. Robinson eta Patxi Salinas eta azkenik Biurrunentzat baloia. Biurrunek luze. Hor borrokan Sarriberte eta De Luis eta azkenik Osasuna taldearentza baloia. Jokoz kanpo zegoela Sarriberte adierazi du Marrazainak. Roberto Atezaina baloiarekin. Roberto luze. Goikotxea. Honek Ibañezi. Eta Ibañezek zuzenean kanpora bidali du baloia. De la Fuente. Hor Robinsonek falta egin dio Andrinoari eta hori da arbitroak pitatu duena. Goikotxeak jarriko du baloia jokoan. Hor duzu irudietan Robinson. Osasuna taldeko fitxaje berria. Osasuna baloiarekin, baina Robinson eta Andoni Goikotxearen arteko borroka horretan Goikotxeak bidali du baloia kanpora. Goikok buruz, beste Goikotxearentzat eta falta. Patxi Salinasek falta egin dio Osasuna taldeko Goikoetxeari. Bustingorrik jarriko du baloia jokoan. 22. minutura heldu garenean. Zia gaizki kokaturik dagoela adierazten du arbitroak. Oso ondo atera du falta hori Bustingorrik, baina hor orejola ez da baloi hortara behar bezala heldu. Biurrunek jarriko du baloia jokoan. Urkiaga nagusitu da hor. Gallegoarentzat honek ezin izan du baloia kontrolatu eta txanda beraz Osasuna taldearentzat. Bustingor, Roberto Martínez eta Robinson. Eta azkenean Robertok Biurrunentzat bidali du baloia. Oraindik egia esan joko gutxi lehenengo 23 minutu hauetan. Ez da horrela, Jorge Cerrato. Antza ez digu entzun, ordoa Urtubi baloiarekin, Urtubi eta Ibañez nagusitu da. Eta hor falta egin dio Urtubik Ibañezi. Kastainedak atzerantz bere atezainari. Eta berak jarriko du baloia jokoan. Roberto Atezainak luze. Baloia Atletikentzat. De la Fuente. Bere horrean Ripodaz. Baloi hori Roberto Atezainarentzat zen, baina ez dira elkar konpondu Osasuna taldeko jokalariek. Eta hor oso gaizki arbitroa. Falta Osasunaren alde, abantai legea kontutan izan gabe. Jokaldi arriskutsua izan zitekeen, eta arbitroak
Sánchez Morenok falta pitatu du. Abantail legea aplikatu beharrean. Bustingorri falta hori ateratzera. Atletikek arrisko urrundu du. Eta Sarabiaren zat baloia. Sarabiak gaizki eman dio, Ripodas baloiarekin. Goikoetxea, Osasuna taldeko Goikoetxea. Bere aurrean De La Fuente. Goikoetxeak erdiratu. Orejuelak ezin izan dio baloi horri eman. Oraindik arriskuak hor jarraitzen du. Penalti eskatu dute hor Osasuna taldeko jokalariek. Andrinori eskuan eman diolako baloiak, beraien ustez. Arbitroak ez die kasurik egin eta alboko sakea Osasuna taldearen alde. Ibañezek jarriko du baloia jokoan. Ibañezek luze eta baloia azkenik Biurrunentzat. Ripodas kapitaina ez da baloi hortara heldu eta. Biurrunek luze. De Luis. Patxi Salinas, Urkiaga. Urkiagak Gallegorentzat eta azkenik Castañeda nagusitu da. Ez da baloi atera. Atletik oraindik erasoan. De La Fuenterentzat. De La Fuente eta Ibañez. Eta falta. Hor ez du ez. Sánchez Morenok abantail legea aplikatu. Urtubik aterako du falta hori. Atletik horrari da bere bigarren golaren bila. Eta Urtubik falta atera. Andrino ez da buruz heldu. Urkiak emandako baloi hori azkenik Osasuna taldearentzat urrutiegi jaurti dute eta Atletikentzat abantaila. Ez da baloi atera eta Roberto Atezainarentzat jokaldi polita zen. Atletik egin duen jokaldi hori polita izan da, baina azkenik Osasuna taldea nagusitu da. De La Fuente, bere aurrean Ibañez, baloiarekin Ripodas. Ripodasek Robinsoni pasanaian, Andrinori eman dio baloi hori. Atletik erasoan eta kornerra. Atletiken aldeko hirugarren kornerra. Aradoa Urtubi. Kornerra ateratzera. Urtubi atera. Andrinoak ezin izan dio buruz eman. Sarabiarentzat baloia. Sarabia eta De Luis. Eta falta Osasuna taldearen kontra. Urtubik aterako du falta hori. Eta gol Atletiken bigarren gola 29. minutuan Andrinuak lortu du Atletiken bigarren gol hori. Eta ez dakigu Jorge Zerratok ikusi ahal izan duen gol hori. Oso ondo gainera, Andoni, oso ondo ikusi ahal izan dugu gure poziziotik, gauden tokitik oso ondo ikusi da.
nola kornerra ateratzean, gainera oso ondo ikusi dugu ere nola ja bere abia da egiten zuen Andrinoak, beste jokalariak, bere inguruan zeuden jokalariak, Osasunaren jokalariak hain zuzen, gelditzen ziren bitartean, beraz, iaia oso errez izan du Andrinoak, kontutan hartu behar dugu oso garaia duen jokalaria dugula, eta Roberto Atezainak oraingo honetan ezin izan du ezer egin. Esan behar du baita ere, Roberto Atezaina, Osasuna taldearen Atezaina oso geldiketa ederra egin badu ere, lehen egin duen irteera horretan pixka temerario moduan ari da, zeren kontutan hartu behar da nola dagoen gaurkoan San Mames futbol zelaia, oso gaizki dago, guk gure poziziotik ere ondo ikusten dugun, zenbat ur dagoen lokatza eta belarra baino gehiago ura dugu gaurkoan San Mames futbol zelaia honetan. Beraz, Osasunak aurrerantz jo beharko du. Partidua galduta baitu eta Atletiken aldeko falta bitartean. Egia esan atzean gaurko honetan Osasuna taldean nahiko gaizki ari da eta aurrera ere kosta egiten zaie baloiarekin heltzea. Bita huts, beraz partiduko 29. minutuan golak Sarribertek lehena, partiduko 9. minutuan eta azkena Andrinoak 29. minutuan. De la Fuente baloiarekin. De la Fuente eta Goikoetxea. Patxi Salinas, De la Fuente, era horrean Ibañez, Urtubirentzat, Urtubik erdiratu, Urkiaga, eta berriz ere kornerra. Atletiken aldeko 4. kornerra. Korner hori ateratzera Urtubi joango da. Eta falta arriskutsua dela esan behar, hau da. Gol biak horrela heldu dira eskornaretatik, baina bai falta bitartean. Eta hori esaten genuen bitartean, Andrinoak 3. gola lortu du. 32. minutuan Andrinoak Atletiken 3. gola lortu du, gaurko bere 2. gola. Eta zakigu, Jorge, zelako gola izan da hori? Bueno, gutxi gora bera, orain da gutxi berak sartu duen bezalakoa, ia, baina beste aldetik izan dela gogoratu behar dugu. Kornerra atera, Andrinua buruz ondo jo, igual lehengo golean baino askoz gogor gehiagorekin, eta berriro ere nagusia izan da gaurko Angenar Andrinua. 2. gola berarentzat oso garrantzi handiko golak lortu dituela esan behar, eta Jose Angel Iribarrek berak esaten ez duena nolabait betetzen ari da. Publikoak eta baita ere taldeak, ekipoak golak behar zituen, jadanik eta 33. minutuan aukritzen garenean, 3 gol ditugu Atletiken alde, hori behar zen eta hori dugu markagailuan. Zoritzarrez, Osasuna taldearentzat 3 gol horiek ere pisu handikoak izango ditugu, eta ez golak bakarri baizik eta beraik lortzen ez dituzten puntuak, baina falta arriskutsua dugu hortxe Biurrun area inguruan. Goikoetxeari, Andoni Goikoetxeari pitatu diote falta hori. Atletikeko kapitaina sarretu egin da. Hor dugu arbitroa ezia ondo kokatu nahian. Bustingorrik aterako du falta hori. Bustingorri eta Ripodas daude baloiaren ondoan. Osasunak behin eta berriro esaten ari gara, baina aurrerago jokatu beharko luke. Ripodasek jaurti eta Biurrunek oso ondo erantzun du jaurtiketa horretan. Benetan, jaurtiketa bikaina Ripodasek egin duena partiduko 34. minutuan. Goikoetxea eta Goikoetxea. Azkenik Osasunako Goikoetxearentzat baloia. Eta hor falta. Bitatu du Atletiken kontrako falta. De la Fuentek falta egin diola Goikoetxeari adierazi du arbitroak.
Eta Goikoetxeak aterako du falta hori. Goikoetxeak falta atera, ezian jo du. Aurrera Osasuna. Eta azkenik baloia kanpora atera da. Bitartean hor dugu arbitroa Urtubirekin. Arpegien eman dio eta Goikoetxeak ateratako falta horretan baloiak. Eta lehen zati hau amaitzeko 9 minutu inguru falta dira. Hor duzue errepikapena, falta horren errepikapena. Ripondaseko horrela atera, Bihurreneko ondo erantzun du, ezin izan du baloia blokatu. Eta oraingo honetan Athletic baloiarekin hobeki izan da Ibañez. Ibañezek galdu egin du, Andoni Goikoetxeak luze. Urtubirentzat. Urtubi galdu egin du baloia eta De La Fuentek kanpora bidali du baloi hori. Ibañezek jarriko du baloia jokoan. Ibañezek Goikoetxeari. Goikoetxeak ondo erdiratu du, baina hor Jenar Andrinua nagusitu da. Eta falta ditatu du arbitrak, Osasunaren aldeko falta berriz ere. Falta hori ateratzera Lumbreras doa. Lumbrerasek falta atera. Eta hor Patxi Salinas nagusitu da. Ez dira baloi hortara Osasuna taldeko jokalariak heldu. Sarriugartek Urtubirentzat, baina ez da Urtubi helduko. De Luis heldu da lehen hau eta. Falta egin dio Urtubik De Luise. Eta beraz baloia Osasuna taldearentzat. Gaurko honetan oso zaila da jakitea noiz den falta eta noiz zelaia horren gaizki dagoelako, noiz izan bezala, noiz jausten diren eroroitzen diren jokalariak lurrera. Futbol zelaia ez dago ez gaurkoan futbol handirik egiteko. Gure ustez arbitroa halako falta batzutan konfunditu egin da, oker ibili da, ez da faltarik izan, alde bietan. Jendearen protestak orain honetan De La Fuenteri falta egin diotelako publikoaren ustez, eta alboko sakea Atletikentzat Urtubi, Roberto, De La Fuente, bere aurrean Castañeda, eta korner. Atletiken aldeko 5. korner. Zan bezala Atletikek 3 gol lortu ditu, eta 3 antzekoak izan dira, hau da, falta atera, eta norbaitek errematatu, hau da, Sarriugartek edo Andrinak errematatu, eta baloia zaretaren heldu da, Roberto Atezenaren zaretaren heldu da, beraz, 3-2. Ez da guztiz normala horrenbeste gol lortzea faltak ateratzerakoan. Beraz, esan behar dugu, gaurkoan estabilela ez Larrondo Osasuna taldeko atezaina, eta Osasuna taldeko atzelariak ere
gaurko honetan nahiko gaizki ari direla. Roberto atezaina baloiarekin. 40 minutua, lehen zatiko 40 minutua bete denean. Sarribarte. Ripodasi hor falta egin dio Patxi Salinasek. Ibañezek jarriko du baloia jokoan, antza Ripodasek min hartu du. Jokoak aurrera jarraituko du. Eta Lumbrerasek jarriko du baloia jokoan. Andrinua nagusitu da hor, Bustingorrik ezin izan dio baloi horri eman, eta alboko sakea Osasuna taldearentzat. Bustingor. Goikoetxearentzat. Eta kornerra. Osasunaren aldeko bigarren kornerra. Osasunak kornerra gaizki atera du, zuzenean kanpora bidali dute eta baloia. Biurrunentzat beraz aukera oraingo honetan. Sake luzea egingo du. Ripodas, Patxi Salinas, Ripodasek aurrerantz Orejularentzat. Orejula Goikoetxeari, Ibañez, Goikoetxea, eta hor Biurrun Robinson baino azkarrago ibili da. Jokaldi polita, Osasuna taldeak egin duena, baina azkenean baloia Biurrunentzat izan da. De la Fuente. Lumbreras. Goikoetxea. Urtubi. Patxi Salinas. Bera aurrean Ripodas. De la Fuente. Eta baloia zuzenean kanpora Atletiken alde. De la Fuentek jarriko du baloia jokoa. Ibañezek luze. Hor Osasuna, oraingo honetan erasoan. Robinsonek Goikoetxearentzat. Andrino azkarrago, ibili da jokaldi horretan. De la Fuente. Eta Urtubik aurrenantz. Bidali du baloi hori, baina Sarribarte jokoz kanpo zegoen. 44. minutua bete denean. Lehen zatiko 44. minutuan. Beraz, lehen zati hau amaitzear dugu. Atletikek 3, Osasunak huts. Golaik Sarriugartek 4. minutuan, eta gero Andrinuak gol bi lortu ditu. Bata 29. minutua, eta bestea 32. minutuan. Falta berriz ere Atletiken kontra, jendearen txistu tartean, eta Kastañedak jarriko du baloia jokoan. Kastañedak luze. Azkenik arriskua urrundu dute Atletikeko jokalariek. Urtubi, baloia Ibañezentzat, Patxi Salinas, Roberto Martínezentzat. Roberto Martínez eta Lumbreras. Lumbreras nagusitu da erraz. Urtubi. Bustingorrik luze. Goikoetxearentzat. Ripodas kapitaina. Beste galerantze bidaliz baloia. Orejuela.
Oso ondo. Kendu diote hor baloia, baina falta pitatu du arbitroak. Patxi Salinasen falta. Azkar atera dute, eta Orejuelaren gola. Pero hobek izan da Goikoetxearen gola. Partiduko 45. minutuan Osasunak bere lehenengo gola lortu du. Falta azkar atera eta Goikoetxeak Biurrunen sareetaraino bidali du baloia. 3-1, beraz lehen zatiuntako azken minutuan. Oso azkar atera dute falta hori, jendea sarretu egin da, ezia kokatuko barik zegoelako, baina arbitroak ontzat eman du gol hori. Beraz, 3-1, hor duzu errepikapena, eta Goikoetxeak horrela lortu du Osasuna taldearen lehenengo gola. Arbitroak gaizki atera dutela baloi hori adierazi du. Aurrerago zela eta beraz berriz ere Atletikek jarri beharko du baloi hori jokoan. De la Fuentek Sarribarterentzat eta hor De Luisek falta egin diola adierazi du orain goletan arbitroak. Berriz ere atera beharko dute falta. 47. minutuan gaude, oker espagabiltza. De la Fuentek aterako du falta hori. Sarabiarentzat baloia. Eta une honetan lehen zatiaren amaiera pitatu du. Gabon berriz ere hemen Samamesetik, une honetan bertan eman zaio hasiera bigarren zati honi. Gogoratu besterik espada Atletikek 3-1 irabazten duela une honetan lehen zatian lortutako golei esker. Lehenengo gola Sarriugartek lortu duela 4. minutuan, bigarrena Andrinuak 29. minutuan, hirugarrena Andrinuak berriz ere 32. minutuan eta 4. gola Osasuna taldeak lortu duen gol bakarra Goikoetxeak lortu duela. Beraz 3-1 markagailuan Osasuna taldea erasoan. Orejuelak erdiratu eta baloia Biurrunentzat. Arbitroa gaurko honetan Sánchez Moreno da. Jendea oso asarre dago bere lanarekin. Eta baloia Biurrunen eskuetan. Ez da aldaketarik izan. Lehen zatitik ona ez da aldaketarik izan. Beraz hasierako 11koak ari dira futbol zelaia. Bustingorrik Robinsonentzat. Andrinua. Gallegok Sarabiarentzat, ez da Sarabia helduko. Mina eskozera azkarrago heldu da. Gallego eta Roberto Martínezek ezin izan dio baloi horri eman. Baloia beraz Osasuna taldearentzat. Berriz ere kanpora joan da baloi hori. Bustingorre eta Ripodas. Azkenik Minak eman behar izan dio baloiari. Alboko sakea ba Atletiken alde. Urkiagak jarriko du baloia jokoan. Urkiagak luze. Gallegoren bila. Roberto Martínez erean zebilen borrokan. Bustingorrik aurrenantz bideli nahian. Azkenik Lumbrerasek kanpora jaurti behar izan du baloi hori. Atletikentzat ba txanda. Urkiagak luze. Eta berriz ere baloia kanpora.
Urkiagak Galiborentzat. Eta zuzenean baloia kanpora. Lumbreras. Robinson. Bustingorri. Eta Ripodasen falta pitatu du arbitroak. Urkiagak jarriko du baloia jokoan. Orejuela. Doni Goikoetxea nagusitu da. Eta jokoz kanpo zegoen Manolo Sarabia. Hori da arbitroak adierazi duena. Eta beraz, baloia Osasuna taldearentzat. Luze eta gaizki. Atera du Kastainerak. Zuzenean, kanpora bidali du eta baloia. Alboko sakea. Atletiko galde, naiz eta Delusek beste esan bat. Esan. Sarabia, Minak urrundu eta baloia Atletikentzat. Alboko sakea. Ez dago ez gaurko honetan jende gehiagirik hemen San Mamesen. De la Fuentek Sarrigarteri galdu dute baloia. Goikoetxeak ondo. Orejuela baloiarekin. Gaizki erdiratu du Orejuelak. Goikoetxearentzat utzi nahian, azkenik Atletik nagusitu da jokaldi horretan. Bustingorrik Lumbrerasi. Lumbrerasek indartxu eta baloia Bihurrunentzat. Bihurrunek luze. Sarabia, baloiarekin. Bustingorri nagusitu da. Bustingorrik aurrerantz, baina indartsuegi. Baloia Bustingorrik eta baloia beraz Bihurrunentzat. De la Fuente. Sarribarte. Eta bere horrean Luis. Sarribarteko ondo erdiratu du. Eta azkenean baloia Roberto Atezainarentzat. Traba handia. Atzelariek Roberto azkenik baloia berarentzat izan da. Berriz ere Atletik erasoa. Roberto ez da heldu eta ondo urrundu du baloi hori. Ripodasek Goikoetxeari. Osasunatako jokalari. Baina Orejuela jokoz kanpo zegoela adierazi du arbitroak. Baloia beraz Atletikentzat. Bihurrunek jarriko du baloi hori jokoan. Patxi Salinas eta Ripodas. Urtubi eta Ibañez. Eta Urtubik falta egin dio Ibañezek.
Une honetan aterri da, hemen San Mamesen. Osasuna taldeak falta atera du. Ostingorrek Robinsonentzat eta kornerrera baloia. Bigarren zati hontako lehenengo kornerra Osasuna taldearen alde. Bigarren zatiko 8. minutuan. Ostingorrek aterako du korner hori. Atletikek urrundu du arriskua. Eta hor Belafonteri falta egin diotela adieraziko. Belafonteri Ibanizak egin dira falta adieraziko arbitroak, Sánchez Moreno jaunak. Andoni Goikotxeak aterako du falta hori. Sarribartek buruz, Castañedak urrundu nahian Ibainezentzat eta honi joan egin zaio baloia. De la Fuente, Sarabia. Ibanezek ondo eman dio baloi horri, ordoa Robinson korrika, baina azkenik Andrinuak Bihurronentzat utzi du baloia. Bihurrunek luze. Robinson eta Andrinua. Ez da helduko Bustingorri. Goikotxea bidalitako baloi horretara eta beraz alboko sakea Atletiken alde. Urkiega. Gallego. Urkiega. Castañedak eman dio baloi horri. Robertongan jo du. Goikotxea. Erdiratu gura. Urkiegak beste galerantz bidaliz baloia. Hor jokoz kanpo zegoela Roberto adierazi du Marrazainak eta hori da arbitroak pitatu duena. Urtubi beste galerantz Sarabiarentzat. Eta azkenik baloia kornerrera. Atletiken aldeko lehenengo kornerra. Urtubik aterako du korner hori. Benetan jokaldi arriskutsua gaur eguneko Osasuna taldearentzat. Oso urduri jartzen dira korner eta faltetan. Eta azkenik Robertoren jaurtik eta kanpora. Bigarren zationtako 11. minutuan. Hor duzue. Roberto Martínez. Berak jaurti du gorkoan baloia. Luze. Osasuna taldeko Goikoetxearentzat. Bere aurrean Urtubi. Robinsonek burua sartu du, baina ez da baloira heldu. Bihurrun atezainarentzat. Baloi hori. Luze Bihurrunek. Gallego eman dio baloi horri. Patxi Salinas. Eta baloia zuzenean kanpora. Antzat, Txetxu Gallegok min hartu du jokaldi horretan.
Orduzu Txetxu Gallego. Eta Atletikeko sendagilea berarekin. Zutunik jarri da Txetxu Gallego. Antza jarraitzeko moduan hor duzue, gerra. Alboko sakea Osasuna taldearentzat. Podazio buruz. Ondoni Goiketxe gondo dantzen dugu hortan. Baloia Bihurrunen eskuetara. Robinson. Azkenik baloia Osasuna taldearentzat. Lumbreras. Ustingorri. Roberto. Ripodasek ondo jarri du arranka. Andrinua eta Orejuela. Kanpora joan da baloi hori. Ustingorrik azkar atera du. Goikoetxea. Robertorentzat baloia. Ustingorri. Urkiaga. Sarabia. Patxi Salinas eta Bustingorri. Kontrerasora Osasuna. Txetxu Gallego ondo sartu du hor bere zangoa. Patxi Salinas. Luze, hor borrokan De Luis eta Sarri Ugarte eta baloia inolako eragozpenik gabe De Luis atzelariarentzat. De Luisek Roberto atezainari utzi dio. Goikoetxea. Eta Andrinoak falta egin diola Goikoetxeari adierazi du Sánchez Moreno jaunak. Lumbrerasek atera eta ez da baloi hortara Ripoda zeldu. Ateko sakea beraz Atletiken alde. Bihurrunek indartxo. Roberto Martínez. Eta Minak urrundu du arriskua. Bustingorrik baloiarekin jokatu guran. Eta oraingo honetan Osasuna taldeko bi aurrelari jokoz kanpo zeudela adierazi du arbitroa. Andrinuak jarriko du baloia jokoan. Txetxu Gallego. Robinson ere horti dabe eta azkenik Urkiagak kanpora bidali du baloia. Osasuna taldearentzat txanda. Minak buruz.
Andrinuak beste galerantz. Eta han Urtubi eta Ibañez. Ibañez nagusitu da. Azkenik baloia Biurrunentzat. Biurrunek luze. Urkiaga. Diego heldu da. Aukera bikaina Atletikentzat eta azkenik baloia Ripodaz kapitainarentzat. Honek Ibañezi. Kanpora joan zaio baloia Ibañezi eta beraz Atletikentzat alboko sake hori. Sarriugarte. Eta Atletiken aldeko bigarren kornerra, bigarren zatientako bigarren kornerra. Urtubik jarriko du baloia jokoan. Urtubik aterako du beraz korner hori. Bigarren zatientako 19. minutuan gaude. Urtubirentzat berriz ere baloia. Roberto Martínez gaizki. Osasuna taldeak kontraerazoan. Berriz ere Roberto Martínezek moztu du kontraerazo hori. Sarabia eta Agustingorri. Agustingorri nagusitu da. Eta azkenik alboko sakea Atletiken alde. Alboko sake hori Urkiagak egingo du. Luzeegi. Alata guztiz. Kornerra lortu dute Atletikeko. Gaizki hor jokaldi horretan Osasuna taldeko atezaina. Eta hor dugu Urtubi berriz ere korner ateratzeko prest. Atletiken aldeko hirugarren kornerra bigarren zati honetan. Korner aterak, gaizki berriz ere atezaina, atezaina. Ezin izan dut baloi hori harrapatu. Ripodaz. Oraingoan oso ondo Roberto atezaina. Jokaldi polita Atletikeko egin dutena eta oso ondo atera da Roberto atezaina. Txistuak arbitrarentzat. Jendaren ustez hor zelako faltarik izan. Naiz eta Atletiken alde pitatu oraingotan arbitroak. Eta Andoni Goikoetxeak Biurrun atezainari. Osasuna taldeko atzelariek jokoz kanpora jokatzen ari dira. Eta beraz Biurrunek ateratzen duenean, luze ateratzen duenean, aurreratu egiten dute lerro osoa. Atletiko aurrelariren bat jokoz kanpo harrapatu nahian. Alboko sakea Osasuna taldearen alde. Bustingorra. Goikoetxea. Eta kornerra. Urkiagak kornerra bidali du baloi ere. Osasunaren aldeko bigarren kornerra. Bigarren zati honetan, lehen zatian, bi korner atera ditu. Luze atera. Eta berriz ere baloia kornerrera. Esta eta Patxi Salinas baloi hortara heldu.
Ordoa Bustingorri. Korner hori ateratzera. Kornerra atera. Eta azkenik Atletik nagusitu da. Roberto Martinez eta azkenik baloia alboko sakera Atletiken alde. Kiaga, Patxi Salinas. Goikoetxeak kendu egin dio baloia oso ondo. Gaizki erdiratu du baina. Eta baloia Atletikentzat berriz ere. Andoni Goikoetxeak indartsuegi jaurti du. Eta Roberto atezainarentzat baloi hori inolako eragozpenik gabe. Roberto luze. Patxi Salinas eta Ripodas. Goikoetxea de la Fuente. Goikoetxea baloiarekin. Ibañez duan, aldamenean, Ibañez entza baloi hori. Eta joan egin zaio baloia Ibañezi. Beraz, ateko sakea Atletiken alde. Bigarren zati honetan, lehen zatia baina askoz ere joko gutxiago ikusten ari gara, hemen San Mamesen. Lehen zatian behin lau gol ikusteko aukera izan dugu. Eta bigarren zati honetan oraindik ez da golik izan. Manolo Sarabia galdu gindu baloia. Roberto Martinez eta falta indio. Roberto Martinezek Osasuna taldeko Lumbreras. Luze Robertok. Patxi Salinasek estikada ederra eman dio baloi horri eta zuzenean kanpora. Ibañezek jarriko du baloia jokoa. Ibañezek luze. Eta Atletiken kontrako falta berri bat pitatu du arbitroak. Goikoetxeak aterako du falta hori. Oso indartsu eta zuzenean kanpora. Baloia beraz Atletikentzat. Ez du presa gehiagrik Atletikek baloia jokoan jartzeko. 3-1 irabazten doa eta Biorronek indartxu. Txotxo Gallego. Roberto Martinez. Ezkenik Ripodas entzat baloia. Eta hor Lumbrerasek falta egin dio Patxi Salinasi. Eta ez dakigu Jorge Zerratok ikusteko aukera duen Atletikek aldaketaren bat egin behar duen ala ez? Bai esaten dugu, zeren orain da hainbat minutun badugu Jabo ariketa saioak egiten, baina uste dugu ez dela izango Jabo futbol zelaira aterako den lehenbiziko jokalaria, zeren baita ere esan behar Pizzo Gomez jokalariak bere txandal kendu egin duela. Eta beraz, agian, kontutan izanik ere, Txetxo Gallego pizkate ikuturik dabilela lehen izan duen jokaldi horretan, agian Pizzo Gomez lehenago sartuko da futbol zelaian. Dena den hortxe ditugu biak, Jabo
22 urtetako jokalaria, orain da gutxi Atletik fitxatu duen jokalaria, eta baita ere Pizzo Gomek ariketa saioak egiten. Eta baita ere, beste aldetik, Osasunaren aldetik esan dezagun, Martin González dugula baita ere, orain da hainbat minutu ariketak egiten, baita ere, momentuz ez dirudi aldaketarik izango denik, eta hortxe ditugu danak, baina alboan. Alboko sakea eta orain honetan Txetxu Gallegori egin diote falta. Bustingorra podazen artea. 2-1 kontra. Urkiagak jarriko du balkoan. Roberto Martínez, Sarabia eta baloia Roberto atezainaren eskuetara. Robinson ez da baloi hortara heldu. Andoni Goikoetxea baloiarekin. Berriz ere Roberto atezaina bere areatik kanpo ikusteko aukera izan du. Esto ez bere atzelarin Lumbrerasek Roberto luze Bustingorri eta Gallego eta azkenik sakea Osasunaren alde. Lumbrerasek Goikoetxeari eta Urkiagak alboko sakera bidali du baloi hori. Bustingorri eta Ibañez entzat baloia. Sarabiak urrundu, Sarri Garte eta alboko sakea Osasuna taldearen alde. Lumbreras Ripodas ez da baloi hortara heldu. Atletik entzat abantaila. Manolo Sarabia. Sarabiak Sarri Garte entzat utzi nahian. Kastainedak izan du hor abantail osoa. Bustingorri. Patxi Salinas. Lumbreras. Eta alboko sakea Osasunaren alde. Lumbrerasek aurrerantz Orejuelari. Goiko kurrundu du. Arriskua, Dena den baloia Osasuna taldearen oinetan. Eta horrengo honetan Ripodasek oso gaizki eman dio baloi horri. Eta abantail guztia Berafuenterentzat izan da. Partidu eskasa, gehien bat bigarren zati honetan, lehenengo zatian esan bezala behipen golak ikusteko aukera izan dugu. Jende hemen San Mamesen, azarre. Eta baloiarekin Biurrun atezaina. Ibañezek luze eta gaizki. Eta azkenik Robinsonek alboko sakera bidali du baloia. De la Fuente. Patxi Salinas. Eta baloia Roberto atezainarentzat. Bigarren zati hontako 32. minutua bete denean. Atletikek 3, Osasunak 1. Patxi Salinas.
Eta Sarrigarteren falta pitatu du arbitroak. Baloia arriskutsua, Ripodaz baloiarekin, eta Ripodazen jaurtik eta zuzenean kanpora. Ez da, baloi hortara Orejuela heldu. 12 minutu partidua amaitutzat emateko. Biurrunek luze. Sarabia eta Bustingorri. Urkiaga. Bustingorri. Eta alboko sakea Osasunaren alde. Lumbrerasek aterako du baloia. Ez duela balio. Atzerago joan behar duela. Eta azkenik Roberto atezainari pasadio Lumbrerasek. Roberto luze. Urkiagak aurrerantz manguran. Robinson baloiarekin. Eta Osasuna taldeko Goikoetxea jokoz kanpo zegoela adierazi du arbitroak. Beraz, baloia Atletikentzat. Goni Goikoetxeak Biurrunek luze. Bustingorri, Urkiaga. Goikoetxeari joan zaio baloi hori. Urkiaga katera. Roberto Martínez. Eta Minak alboko sakera. Urkiagak erdiratu. Berriz ere baloia berarentzat. Txetxo Gallego. Eta Txetxo Gallego erdiraketa. Ez da ez Roberto atezainarentzat izan. Azkenik arriskua urruntzea lortu dute Osasuna taldeko atari. Oraingo honetan bai. Roberto atezainarentzat baloia. Roberto Kindertxu. Ibañez baloiarekin. Jokoa guztiz moteldu da bigarren zati honetan. Goikoetxea. Eta Goikoetxe batek bestari falta egin diola adierazi du. Arbitra beraz Osasuna taldearen alde. Zere Euria hemen Samamesen. Oraingo honetan Atletikeko jokolariek eziak kokatu nahian. Falta dute eta zuzenean Biurrunen eskuetaraino. Biurrunek luze. De luze kurrundu. Eta Sarribarte jokoz kanpo. Kastainedak jarriko du baloia jokoa. Eta uste dugu oraindik aldaketarik egin ez dela, baina hemendik gutxira
Los Angel Iribarrek aldaketaren bat egingo duela, bitartean hor borrokan Roberto eta Lumbreras, eta Lumbrerasen falta izan dela adierazi du arbitroek. Jendea arbitroa ez du ez dirik asmatu partiduan zehar. Orain dela gutxi Atletiken kontra pitatu du, eta orain Atletiken alde tokatzen zehar. Dani Goikoetxeak atera du falta. Ibañezek urrundu du. Patxi Salinas, Ibañez berriz ere. Atletik erasoan. Roberto Atezaina ez dela fidatzen. Are hartzeraino atera da berriz ere. Urduri ikusten dugu gaurko honetan Osasuna taldeko Atezain gazte hori. Joko gutxi, egia esan oso joko gutxi bigarren zakzionetan. Baloiak behin eta berriro futbol zelaiko erdikaldean, horrari dire eta Atletik eta Osasuna taldeko jokali gehientsuenak. Patxi Salinasek azkenean Ripodosek kanpora bidali du baloia. Hor duzu, 5 minutu falta direnean, 5 minutu eskaz, partidu amaitzeko. Atletikek 3, Osasunak 1. Berriz ere, alboko sakea Atletiken alde. Alboko sakea berriz ere Atletikentzat. Hemen ez dago futbol partidu bateko girorik, giro eskasa benetan. Jendea nahikoa azarre. Bigarren zatienetan ez delako futbolik izan, arbitro hor jokalari batekin eztabaidan. Eta Ibañez jokalariari txartel horia edo Urtubiri, ez dakigu. Ez. Ibañezi. Ibañezi txartel horia, segurazki protestatzeagatik. Eta Atletiken aldeko falta. Egia esan, gaurko honetan arbitroa oso gaizki ari da hemen San Mamesen. Protagonista bihurtu nahian antza. Eta Atletiken aldeko falta. Urtubik aterako du falta hori. Falta atera, Robertok ukabilez arrisku urrundu du. Patxi Salinas. Eta Robertoren gola. 42. minutuan Robertoren gola. Urtubik falta atera. Roberto Atezainak ondo urrundu du. Baloi hori azkenik berriz ere Atletikentzat aukera. Baloi hori Roberto Martinezen garaino helduko da.
eta Nafarrak ez du parkatu. 4-1, beraz, partiduko 42. minutuan. Arbitroak jokaldi horretan txartel horia Ibañezi atera dio, protestatzeagatik, eta falta Osasunaren kontra pitatu du, era berean, falta hori Urtubik atera du, eta Roberto Martinezek gola lortu du. 4-1, beraz, Atletiken alde. Kornerra oraingo honetan Osasunaren alde. Partidu kaskarra benetan, lehen zatian orain jo pixka bat ikusteko aukera izan dugu, baina bigarren zati honetan egia esan ez da joko askorik ikusi. Ibañezen jaurtik eta berriz ere kornerrera. Aukera bikaina izan du hor Osasunak beste gol bat lortzeko, bere bigarren gola lortzeko. Azkenean kornerrera joan da baloia. Goikoetxeak aterako du korner hori. Oso irekia. Castañeda, Orejuela eta De La Fuenterentzat. De La Fuente eta Urquiaga. Lumbreras. Urtubi. Eta Jokos Campo. Zegoen Atletikeko aurrelariren bat. Eta une honetan jendearen protesta tartean Atletikek bere lehen aldaketa egin du. Bigarren zationtako 45. minutuan. Pizzo Gomez zelairatu da Txetxu Gallegoren ordez. Jenderen txistu tartean beraz, eta ez dakigu hortik dan ala ez Jorge Zerrato. Horrela da, Jorge? Horrela da, hortxe dugu Pizzo Gomez, lehen guk aipatu dugun bezala, Pizzo Gomez agian lehenbiziko zelairatuko zen, jabo baino lehenago, alase gertatu da, eta baita ere lehen aipatu dugun bezala Gallegoren ordez. Eta, bueno, aldaketa azalpen bakarra du, eta denbora galtzea, beste azalpenik ez du, eta jendea protestaka ari zen, zeren, Iribarrek hor zegoen aldaketa eskatzen, eta arbitro jaunak gaurkoan oso gaizki aritu den arbitroak ez du ikusi, eta asko kostatu zaio ikustea Atletikek aldaketa nahi zuela. Hemen goikaldetik eman digu jendea protestatzen ari zela Atletikek denbora galdu nahi zuelako, eta ez arbitroak ikusi ez duelako aldaketa hori, baina baliteke Jorgek adierazten arrazoigatik izatea Atletik erasoan, baina azkenean baloia Lumbrerasentzat. Partidua amaitzear dago. 46. minutuan gaude, bigarren zationtako 46. minutuan, esan bezala Atletikoek aldaketa bat 45. minutuan egin du, eta une honetan bertan arbitroak amaitutzat eman du partidua. Atletikek 4, Osasunak 1.